Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak Euskaldunara etorri gara asteburu honetan izan den higiezinen azokara. Ekitaldi honetan, El Correo bezalako komunikabideak, instituzio publikoak eta etxebizitzaren merkatuarekin lotutako enpresak bildu dira. Higiezin azoka honetan, 2 milioi eurora arteko luxuzko etxebizitzak saltzen dira. Baina etxebizitza merkeekin ere negozioa egiten dute. Azoka hau oso adibide ona da ikusteko nola espekulatzaileek, politikari profesionalek eta komunikabideek estrategia berean bat egiten dute. Etxebizitzaren arazotik ahalik eta errentagarritasun handiena ateratzea. Baina ez diegu hain erraz jarriko. Argi daukagu konponbidetzat aurkezten dizkiguten horiek haien negozio handitzeko neurriak, baino ez direla. Etxebizitzaren arazoa ezin izango da inoiz negozioaren bidez konpondu. Horregaitik mobilizatzeko deia zabaltzen dugu. Etxebizitzaren negozioaren aurka, ura finantzatzen duten politikari guztien aurka, eta etxebizitzarako eskubide unibertsalaren alde. Bilbon ikusiko dugu elkar abenduaren 14an. Ordu batetan, plaza eliptikotik aterako den mobilizazioan. Etxebizitzaren negozioari ez.